Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Gabone punto, eguerdion agore. Gaur kantari da incluso dantzari etorri zaigu Ira Zustabarren anderea. Ez dut pista gehiagorik emanen, ondorengo besteren lehen notekin segurena aski izango baitugu gaurko saia nondi nora doan ikusi eta entzuteko. Solenitate osoz, zurea daitza nagore. Bai, maiatzean gaude, ez, orain arte Loreen hilabetea zen, baina nik uste Eurovisionen hilabetea, ez? Batzuentzat bai, hori da iaia militantzia, batzuentzat, Batzuentzat nik uste denok daramagula Bai, zerbait barruan. Ez, Eurofan bat. Eurofan bat. Zure igual oso eskutatuta dago. Bai, erreprimituta dakat. Baina nik uste hor dagola. Bueno, Eurovisionek eta himno honek, ez, simbolizatzen du Europar guztien arteko bategite baketsu eta maitakorra. Bai, hori aditzera ematen du bai. Argita garbi. Eta seguraski horregatik aukeratu zuten himno hori, ezta? Bakearen izenean, eta Europar zaletasunaren izenean, eta hori dana, ez? Ba ez. Vale. Eta hori azaltzeko, joko dugu 1982ko abuztuaren 3. Orduan izan zen Estenkirkenko gudua, Flandrian. Nola? Frantziaren eta Augsburgotar Ligaren 9 urteko gerran. Frantziarra beste guztien kontra. Ia. Bai, bueno, ziren flandriarrak, espainiarrak, ingelesak, eskoziarrak eta alemaniarrak. Nola. Eta gudu hortan, frantziarrek, beste guztiak, flandriarrak, eta beraz, ligan parte hartze zuten besteak ere, mendean hartu zituzten. Bai. Eta garaipen hori ospatzeko, frantziarrek konposizio bat eskatu zioten Marc-Antoine Charpentier musikariari, eta Charpentierrek egintzuna zen, Te Deum obra sortu. Izena dion bezala, erlijiosoa, eta gainera, kutsu militarrekoa, ez, garaipen militar bat ospatzeko zelako. Eta hori da entzun duguna? Bai. Ara, berriro ere gerra, kulturaren oinarrean. Ustez kultura ekitaldi bat delako Eurovision. Asmoa kontrakoa zan, ez, azkenean 1950ko hamarkadan gerrasteko Europa berraikitzeko lanetan ari ziren, eta areri izandako herrialden arteko, ez, harreman baketsuak eta ez, berregiteko alinetan zebiltzan ere bai. Orduan, Europako irrati telebista batasunak, EBU, inglesezko siglak, EBU dira, hemendik aurrera EBU. Aipatuko dugu, bai. Pues, erabaki zuen, abesti txapelketa bat antolatzea, harreman baketsu horiek jaigiroan, ez, estutzeko, eta 56an lehenengoz Eurovision abesti txapelketa egin zen, eta, pues hori, paradoxikoa badin bada ere, Europako herrialde baten garaipen militarra eta beste askoren porrota, ez, ospatzeko egintzen pieza katoliko bat hautatu zuten hortarako, ez? Ja. Gerra eta gerra, bakez eta musikaz hornituta, horrengoen. Hori da. Eta suposatzen da jaialdia txapelketa politikoa eta konfesionala izan bertzuela jaialdiak eta himnotik hasita ez ziren oso... Izan behar zuela. Hori da. Ja. Baina aitortu behar da, lehenengo urtetan nahiko ondo utziziotela tonu baketsu, harin eta apolitikoari, eta horren adibide da, 3. edizioan, 1958an, Italiak aurkeztu zuen abestia. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu
felice di stare lassù. E volavo, volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Urdina margotutako urdina. Bai, Oain jakin dut. en el Blue Mi aldiz Pinto di abestuta Blue. gero. Bai, bolare bezala ezagutzen dugu, Bai. Domenico Moduñoren abestia. Bai. Eta bueno, horrek betetzen du, apolitikoa, jaigirokoa, ez? Bai, rollo ona bateu. Bai. Agian apologia, igual psikotropikoen apologia egiten du pixka bat. Dena Bueno. urdina, egan. Ja, badakin den dizua zen. Bueno, hori ere rollo ona da, Bai, bai. Eta kontua da, abesti honek baita ere Eurovisionen bi ezaugarri utzi zituen agerian hasieratik. Bat, nazioarteko epaimahaiaren irizpide zalantzagarriak esango genuke. Zeba. 3. geratu zen. Ez du nira Ez zuen irabazi. tematzarronek, Ez, 3. geratu zen, eta gaina urte hartan bakarrik 9 parte hartu zuten, Orduan, bai. Bai, eta beste ezaugarria da balada aspergarri anestesikoak. Horrek irabazi zuen. Frantziak irabazizun, Andre Clavo izeneko abeslari ezagun bat esan baina, igual etxean izango zen ezaguna. Bai, bere, atarian. Eta Dog Monamu abestiarekin irabazizun, alegia egizulo maitea. Monagu, Bai, bete-betean asmatu zuen, izenburuarekin, lortu zuen. bai. Lortu zuen lokalaztea jendea Ez dakit. eta saria erabestea. Lehengo asteko podcasta erako erabili beharko genuke hau. Ze ardia kontatzea baino eraginkorragoa dela esango nuke. Eta, bueno, esan dugu nahiko baketsu eta maitakorra hasi zirela, baina orain egingo dugu jauzi iazko ediziora, eta Ukraina. hori da, bai. Kontua da, Errusiak Ukraina invaditu zuenean, Suediak eta Finlandiak Zan zuten, Bai. Errusiarrekin, Hori da. ni ez noa inora. Errusiarrek parte hartzen badute, guk ez dugu parte hartuko. Eta orduan, iazko otsailaren 25ean, e-book ofizialki Errusiako ordezkaritza egotzi zuen, ez? 2022ko ekitalditik. Eta data importantea da, izan zerako Europako lehen erakunde ofiziala Errusia zigortzen. Zigortzen edo. Uste, Putin oraindikan disgustuarekin dagoela. Ja, Eurovisionen ezin... Bai, Eurovision ezin ospatu. bai. Ja. Ikusiko zuen egian, Ez dakit, baino gainera Ukrainak irabazizun. Baina hori arrazoi musikal gutxengatik, Noski. ezta? Bai, bai. Inorke oroitzen ez Ez, duen ez. talde horrek kristo nahi zuen. Ja, ez dakit nola izena zuen taldeak, abestia zen ez gogoratzen. Baina Ukrainiarra ziela badakizu. Bai, eta abeslariak edo liderrak edo, ez dakit, zeukan nolako txano arroxa handi bat begietaraino sartuta, eta iruditzen Jamiroquairen nolako Bai, imitazio, kopia txarra, bai. Egia da. Eta, bueno, esan dugu, Errusia berehala zigortu zutela, baino Israel ez dute inoiz zigortu. Ez da, Ez. Ez da Israelien zigortu, Ez, eta Ostra. gainera urten, beteko Txarraro. dira 50 urte, ez, lehenengo aldiz parte hartu zunetik Israelek, 73an izan zen, eta ordurako ja gatazka aspaldi piztua zen, eta 70ko markada gainera nahiko gordina izan zen, ez, bereziki gordina izan zen. Geroztik Israelek 4 aldiz irabazi du, 3 aldiz izan da anfitrioia edo, ez? Bai. Antolatu du, eta inork ez dio sekula boikotik egin. Bueno, bitu nik orain barkatu dutena, baina hemen uin hau baliatu nahi ditut, egunean behin jokoa egiten dutenei, ondo entzun Luitxo eta Enparauek, nahikoa da, mesedez zarren edotoi, Israel eta Eurovisionen inguruko galderak egiteari. Egongo te da munduan beste galdera interesgarri horik, mesedez. Azaldiko dizut gero zergatik nik pixka bat ulertzen dut hori, Bai. Bai, kondua da, esan degula inork ez duela boikotik egin, baino salbuespen txiki badago, azkenekoz 2019an ospatu zen Israelen, Bai. txapelketa, eta Israeliako ordezkariek Bai. puntuaketan zai zeudela, Palestinako banderatxo bat, eta haien aldeko mezutxo bat atera zuten, segundu gutxi batzutan, gero ja moztu zuten, ez, irudia datu zuten, baina bai, hori da salbuespen bakarra. Eta zergatik esaten dut
ez pixka bat justifikatua dagola, ez dakit justifikatua dan hitzegokiena, baina bai, nik uste dut Israelek oso ondo dakiela Eurovisionen jokatzen. Bai, eta Eurofanen bihotza nolabaite xamurtzen eta limurtzen, esango nuke oso estrategia, uste Mossadek egiten dula, zerbitzu sekretua diseinatzen dula estrategia hori. Esan dizu apartheid batek kultura ekitaldi masiboak erabiltzen dituela bere irudizikina garbitzeko, hori aditzera eman duzu? Ez dakit, ni bakarrik egingo dugu errepasoa 4 irabazleena. Eta jendeak erabaki beza. Hori da. Vale. Azkenekoa esan bezala, ez, 2019an ospatu zen, 2018an irabazi zuelako Neta izeneko abeslariak Toia bestiarekin. Eta garai horietan eta hauetan, ez, body positive mugimendua, ez, gorputzaniztasunaren aldeko mugimendua, lodifobiaren aurkako, ez, uholde betean gauden hontan, Neta emakume gizen, arroa da eta Israeldarra. Hori da. 1998koak nik uste dut garrantzia handiagoa izan dezakeela, eta da Dana Internationalek irabazizun diba bestiarekin, eta izan da pertsona trans batek parte hartu eta irabazi duen lehen aldia izan zen, eta esango nuke aldi bakarra. Ara, pertsona, beraz, orain ere, zerrendandako pertsona trans Israeldarra. Bai. Vale. Claro, 79ra jo behar dugu atzera, ez, irabazi zuten aurreko aldira. Eta hemen arrazoia pixka bat subjektiboa da. Zein zan ba? Eta, bueno, Milk and Honey taldeak irabazi zuen, Aleluia bestiarekin. Eta Espainiari azken unean kendu zion lehen postua. Bueno. Hori bai, Sionismoaren maila, antisionismoaren maila jeitsi de pizkat. Bai, ezta, lodifobia, bueno, transfobia, bueno, baino... Baina, karo, alternatiba zein zan. Osa, zuen etxean, gure etxean bezala jokatzen da, ez? Eurovisionen edo nazioarteko lehiaketetan. Espainia galtzea da. Espainia eta Frantzia. Hori da. Claro. Bat izan beharrean, biren kontraritzea, beti, ez? Gero estatu batuak ere egon daitezke, Israel bera, baina... Bai. Claro, arazoa da, hori, Espainia eta Frantzia jokatzen duten elkarrekin, ezin diela bia galdu. Baina, bueno, kasu honetan, ez dakit. Eta gaina, bereziki pozgarria izan zen, ze azkeneko puntuaketak jaso baino lehen, Espainia zijoan buruan, eta Espainiari tokatzen zitzaion, bozka ematea, eta zure buruari ezin dizunez punturik eman. Espainia bai ez, baimen hori izango du, ez? Ba ez, eta 10 puntu eman zizkion. Israeli, eta horrela, bai. Bai, oso ondo jokauta. Bai. Eta hori dira 3 azkenekoak, baino lehenengo aldiz irabazizun aurreko urtean, justo 1978an, eta honek ez du azalpeni behar. Hori ezagutzen da. Were happy, free and wild, but when you love I couldn't say the words I wanna say today. Those words are always spinning in my head. I used to whisper them at night. Hemen ere eske kantatzarra da, Iske hori da. Bai, hori da arazoa. Nik ez da zalantzan jartzen, bai zu eta bai punto Palestinaren alde zaudetenik. Baina dantza egin dezu, Zein behar duzu ba. Alako lelo batekin zein behar duzu. Naiz da gero ere, barruan, nioz ez dira reparatu aboeberetik aparte, ez esaten duen. Baina momentuen batean epatzen duen maitasuna jainkoa da, maitasuna leku orotan dago. Bai. Bueno. Eta Israel Eurovisionen. Hori da. Europan ere egon gabe. Iruko regela eginda, hor dakazu nondi duan. Bai, azkenean gauza hauekin guztiekin niri bururatzen zait konspirazio teoria. Ez esan. Bai. Nire ustez Eurovision da mundua dominatzeko Troiako zaldi bat. Ara, irintzi duguna. Nik bintzat, bai. Barrolaino. Bai. Eta zertan oinarritzen da ba? A ber, argudio batzuk prestatu ditut. Bat, suntxipen masiboko armak dituzte. Zein? Suzko eta argizko efektuak ikusi dituzu? Bai, pixkate... Hori da pixka bat... Baiaz, pasata.
txipiroiaren tinta, ez, teknika da hori, itxututa geratzen zera, txundituta, Bai. eta gero jartzen dizkizute 2-3 balada segidan, eta horrekin jaka hau zaituzte. Eta horren ostean edo zer gauza onar dezakezu. Ja. Hori da. Beste bat, itxura demokratikoaren atzean privilegioetan oinarritutako sistema esango nuke ia feudala dagoela. A ber. Herritarre bozkatu dezakete, ez? Baina erdia bakarrik kontatzen du haien bozkak. Eta beste erdia epaimaiek dute. Bai. Eta gainera, bost handiak daude. Badakizu ez erdian bost handiak, Eurovisioneko bost handiak? Pues Israel, ez? Ez, Alemania, Espainia, Frantzia, Italia eta Erresuma Batua. Nola ez. Abesti honenak eramaten dituztelako, ez, gehienetan irabazi dutelako, ez, eburi ekarpen ekonomikorik handiena egiten diotelako. Bostoiek finalera pasatzen dira jainkoak noizbait ala erabakizulako? Bai. Bai. Hori nire eurofonak ezekien. Bai. Ora. Adibidez, podcasta bai eratzen den egunean, asteartean izango da lehenengo semifinala, ostegunean bigarrena, eta hoietan, bostoiek ez dute parte hartuko, zuzenean ja txartela lortuta daukatelako. Musika barrenean dara matelako espainolek eta alemanek eta ja. Musika esan dezu edo dirua? Zer? Urrengo puntua, edapen geografikoa. Aipatu dugu Israel, Europan ez dagoela, baina gertu behintzat. Kontzeptu bezala hartuta. Australia zulo bat eginda, Europatik heltzen da. Eta zergatik partatzen du Australiak Eurovisionen? Pues kangurua jatorra delako, ez? Pasadizuet zuri eta hori eburen munduko mapa esango nuke, porque Europako erakunde izan arren mundu oso hartzen du mapak, ez? Eta mapa hori begiratzen badiozue, ikusten da urdin ilunean daude markatuta ebuko kideak. Bai. Eta urdin argiak ebuko kide elkartuak edo kide asoziatuak. Zer esan nahi du horrek? Ez dakit. Uste, badaukala esplikazio tekniko bat, baina nik pentsatu nahi dut hori. Bai, urdin ilunean daude, pues, Europako gehienak, Turkia, ez? Eta Ipar Afrikako... Ez Ipar Afrika guztia dago. Eta gainera, horietako herrialde batzuk, uste Tunisia dela bat, eta bestea uste Egipto, horiek ja badaukate eskaera ofiziala egina. Eurovisionen parte hartzeko. Bai, eta ja betetzen dituzte badintza guztiak, baina beraiek badintza bajarri dute. Israelek ez parte hartzea. Mama, horti ja. Baina begira ze botere daukan ebuk. Pieza bat mugituta, interesatuko balitzaio, ala erabakiko balu, eta Israel kenduko balu, Maroko, Algeria, Libia... Hori da, Europa baina handiagoa dan lurralde bat. Egipto, bai. Baina? Ez zaio interesatzen nonbait, oraingoz. Etxeko nagusia ate jokado, alakotan. Eta gero, urdin argiz markatutako herrialdeak ikusten baldin baditugu, dira munduko potentzia handienak eta herrialde populatuenak. Kanada, Estatu Batua, Brasil... China, India... Australia esan dugu. Ego Afrika... Toi da desain, entrenatzen bandan, ez? Ez dakit, porque Australia urdin argiz dago, baina parte hartzen du. Ja, bueno, lagunak izango dituzte epaimak edien artean. Ez da demokrazia bat, hori argi geratu zaigu. Zure konspirazioarekin bat egiten du. Era bat, eta falta dena Errusia da. Hori ikusten duzu, grisez dago. Orain grisago gongo da? Ez, orain dago grisez, lehen urtetik. Claro, egia. Estela urdin ilun... Urdin potoloa zen. Bai. Ja. Eta, bueno, teoria honen frogarik zientifikoena zalantzari gabe, dago abesti batzuen, ezkutuan abesti batzuek dauzkaten mezu sekretu edo ezain sekretuetan. Atzerak entzun da eta hola? Ez. Batzuta normal entzun da ere, ez? Ulertzen da mezua. Eta 2005an, jaialdiak 50 urte bete behar zituen, ez aurreko urtean izan zen, justo, ebuk erabaki zuen ordurarteko irabazle guztien artean onena, ezagunena aukeratu behar zuela. Irabazle guztien artean ez, parte hartzaile guztien artean, ze bigarren geratu zen Bolare, Nerbudi Pinto de Blue. Bai. Bere urtean 3. geratu zen, eta
eta txapelketa guztien bilduman hortan bigarren. Bueno, jendearen bihotzetan bere izan zelako irabazlea. Seguraski. Esan dezagun. Baina ikusleek 1974ko irabazlea aukeratu zuten. Nola ez? Bai. Ondo, aukeratu zuten? Abestia, ez dakit abesti honena ezagunena den, bai Ezagunena... eraginkorrena, bai. Baleke. Ze abestia bera baino taldea, ez, Bai. egin zuen ezagun, eta fenomeno Bai, gaur egunen arte heldu dana. historiko atemporala. Bai. Ez aldute horiek ere revival bat egin? Edo hilda daude, barkatu ez Ez jakintasuna. ez, lauak biziri daude, horiek amarkada zamarkada, 70ko amarkadan hasi ziren, 80koan banandu egin ziren, Mhm. talde bezala, eta beraiek ere, ezkonduta zeuden, haien artean, ara. bai, eta banandu egin ziren, 80ean rekopilatoriak hasi ziren ateratzen, eta berriro, ez? Txin-txin, Bai, diruaren notxa. eta ja 2000tik aurrera izan ziren pues, musikalak, pelikulak, Mamma Mia, eta hori Ja. dena. Eta pandemiarekin egin zituzten azan beraien hologramak, Hori ere bado. ez dakite, 2022an egin behar zituzten kontzertuak, ez dakite egin dituzten edo ez, baina holograma bidez, Jo, ze planazoa. bai, Hologramen kontzertu ikustera. baina bueno, distraitzen ari naiz, eta Bai, hau zergatik kontua zen. da, Bai, erabaki hor zuten mezu- hau zela albesterik onena, eta hor baina mezu zer? sekretu badago Ah, bai? artean. Itzuliko dut hasierako zatia. Horla hasten da, haiene Waterloon Napoleon errenditu egin zen. Hor garbi, pixka bat himnoarekin orekatzeko, ez? Bai. Himnoaren pieza hori egin zuten Frantziak irabazizulako, eta kasu honetan, Frantzia galtzaile, ez? Pixka bat berdintzeko hor. Gero esaten du, bai, eta nik ere nire patuarekin antzera egin du topo, eta hurrengo esaldia oso esanguratsua da. Apaleko historia liburua etengabe errepikatzen ari da. Bueno, hala da, ez? Bai, nik zakize ondorio ateratzen duzun, Bueno, azteko gizakea denez, harri beraren kontra, 2, 3 eta 4 aldiz talka egiteko gaiden animalia bakarra, pues bueno, historia errepikatu daiteke, esaldien tiraka arlo askotan. Bai. Ez dakite Ukrainiaino joan behar dugun, edo ez dakit noraino joan behar dugun, baina... ez da, nik esango nuke Europa beti Europa izango dela. Bai. Eta gu? Gu, Europa bada? Gu Europarra gara? ez dakit, Europa? Eurovisionen ez. Ja, ez gaudenez? Datorren urteako aia pentsatuta daukat Euskovision. Bai, ingo dugu saio bat horren inguruan? Bai, Bueno, pues hortxe geratzen da. Bien bitartean, geratu Europa, Israel, Australia eta Europa handiaren kultura ekitaldi handi honen inguruko podcastarekin. Aio pelaio. agur. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.